Herri askotan, ekitaldi historikoak gogoratzen dituzten jaiak ospatzen dira. Desfileetan guda oroitzen da, antzinaeko arropak erabili, abesti tipikoak jo, eta ohiturak gogoratuz. Asto eta zaldiak ere, helburu horrekin erabiltzen dira. Gainean ibili, gurdietatik tirarazi, edo ekitaldia apain dezaten parte hartzera behartzen zaie. Hainbat tresna erabiltzen dira animaliak zuzentzeko. Ahokoa deritzon burdinazko tresna jartzen zaie ahoan, zaldia eskuz kontrolatzeko. Zaldiaren mugimenduak zuzentzeko esproiak erabiltzen dira. Burdinazko tresna hauek zaldunaren boten orpoetan jartzen dira. Ekitaldia, ohikoa ez zaien inguruetan egiten da, zarata eta jende artean. Horrez gain, temperatura altuek eta eztandek, zaldi eta astoak izugarri estresatzen dituzte. Urduritasun egoera hauetan, zaldia kontrolpean izateko lasaigarriak injektatzen zaizkio. Estresaren, erorketen eta beste istripu batzuen ondorioz, desfile askotan zaldiak hil dituzte.